Mikel Idoatek oso itxura ona emanda gainditu zuen David Merino. Txantreakoa konturatu orduko 8 eta huts eta 15 eta 7 aurreratu zen, eta kolorerik gabeko neurketa ematen zuen. Errioxarrek Pereonetik atera zuten arte. Davidek eta Botillero lanean izan zuen Titinek, epaileen baimenarekin, tantu oro geratu zuten partidua Bilar de Torrekoak Arnasa Arzezan. Horrela, 13 eta 15 hurbiltzea lortu zuten, eta Idoateren haserrea piztu. Zerbait pasatu beharko da, ez? Bestela hola ezin da egon. 10 aldi, 2 minutu eserita, gero aldagelara, itzuli, 4 aldiz pilota aldatzera joan da, pilota berbera atera du beti, eta nik uste dut holako gozak espektakularentzat txarra dela, pilotazalentzat ere, pilotariarentzat baita, eta ez da profesionala, eta nik uste dut oso gaizki dagoela. Partida gogorra izan zen guztira 323 pilotakada jo zituzten ordu bete eta 8 minututan. Idoatek ez du gorputza bere onera kartzeko denbora gehiegi, bihar bertan jokatuko baitu Aritz Lazaren aurka Eibarko astelena pilotalekuan. Atzo Santo Domingo de la Calzada Mikel Idoatek 22, David Merinok 15.